Azkenean da proiektu kooperatibo baten bueltan dauen lehiaketa bat. Lagun asko itxen daue, beste herri batzuetatik bai datozenak, eta lehen esan duten behar moruen, azkenean da erronka bat eta helburu bat lortzia danok batera, modu kooperatibo baten, baina oso modu divertigarrian. Martxoaren 3an plenotik pasatuko da gaia eta udaberri udaldian bota egingo dugu hau, orduan datorren urtean egoitza aldatuko dugu. Ja bagaibiz begira nun izango dan, eta espero dugu lekua proposa izatea. Eta 16an hasi ginen hausnarketa bat egiten kooperatiben artean, Mondragoneko kooperatiben artean, eta hor bai irten zen nolabait talentu erakarpena erronkaretik, daukagun erronka demografikoak eta nahi gendun bilatu hori sustatuko lukeen ekimen bat. Eta azkenen ikasketak noiz elegitzen diran edo noiz hautatzen den bide bat edo beste bat, izaten da gehiago, 10-16, batez ere 16, gerturatzen adin hortara, baina feslegolik hortarako ebaluatu gendun alternatiba desberdinak eta FLL-ekin gelditu ginean. Beharra ditugulako nolabait STEM-eko ikasketak sustatzea batez ere emakumeetan, emakumeek ehuneko 18 bakarrik hautatzen dute STEM ikasketak eta populazioen erdia zarete, eta bestalde nolabait ez da bakarrik bokazioa, da baita ere gizarteari zerbait eta ekarpen bat egitea. Importantea da baita desatea, hau ez dela STEM ikasketak ikasteko programa bat, baizik eta edozein ogibidetan, baita ere komunikazioan edo edozein arlotan, teknologia erabiltzeko eta lantaldean aritzeko eta habilidadeak garatzeko programa bat ere bada. Mondragonen talentua arduraduna naiz, eta guretzako talentua oso anitza da, oso zabala, baina FLL-ek baditu elementu asko talentu horrekin bat datozenak eta gure kooperatibaren zenarekin ere bai. Hemen arrasaten badaia 7 urte barabiltzala proiektu honi FLL antolaketa hontan, baina Bilboko taldeak, talde berri bada, gainera talde bat zeina ez dagoen talde ez da talde natural bat, fakultate ezberdinak nahastuta eratu dugun talde bada, eta erronka nagusia nik dut hori aurrera ateratzea dela eta egunean bertan ikusiko dugu emaitza. Espero benetan ona izango dela. Jairu baten ospatzen den ekimen bada. Hori erronka bada beraientzako ere, lan hori aurkeztu, ondo atera daixela indako ensaio guztiak eta gero, eta hori erronka bada. Orduan nerbiak egoten dire, bestetik postasun handia egoten da, gauzak ateratzen direnean, da ikusten da alaitasun asko dauela. Nik uste dut esperientzi bat dala. Irrifar batekin bukatzen dozu, eta hurrengo urtean berriro etortzeko gogarekin.